Dantza oso berezia da niretzat. Garrantzia handia du nire bizitzan. Futbolean ere trebea naizen arren. Baina nire eskola hitz egin nahi dizuet. Egi luze. Txikitatik ikasi dut bertan. Bertan hasi naiz. Bertan ditut nire lagunak. Bertan ibili naiz jolasean. Eta batez ere, aintzat hartu nautela somatu dut. Margotzea gustatzen zaite eskulanak egitea, jolastea lagunekin, dena. Bertan egin dut amets, neure burua 1000 mundutan irudikatuz. Magiaz betetako basoetan lo egin dut, eta beiraz egindako hondartzetan iratzarri naiz. Urte honetan, DBH lehenengo mailara pasa naiz. Zaila da, baina saiatzen bazara, azkenean lortzen duzu. Bertan ikasi dut teknologia berriak erabiltzen, programatzen, eta errealitatea handitzen duten betaurrekoekin esperimentuak egiten. Bertan ikasi dut begirunea zor diegula adineko pertsonei, lagundu eta maitatu behar ditugula. Bertan sentitu dut musika neurea balitz bezala. Bertan ikasi dut natura lantzen eta zaintzen. Bertan ikasi dut zein garrantzitsua den ondo jatea. Bertan irakatsi didate pazientzia izaten. Nire irakaslearen antzera, ane. Zerbait ulertzen ez dudanean, behin eta berriz azaltzen baitit ulertu arte. Bertan, euskara eta euskal kultura bizituz, mundura begirada luzatu didate, frantsesa eta ingelesa landuz ere. Eta guztiok gara ikasketa prozesu zoragarri horren partaide. Bertan lasterketa, karraxika ibili naiz, eta beti familia honetako kide sentitu naiz. Etxean bezala sentitu naiz. Hainbeste gauza hon esango nizkizuek nire eskolaz. Nirea dela, besterik gabe, egi luze.